Osaba noa ikastolara Aurrarian bildu naiz alai lagunekin Txirriñak hotzean gelara Eta guztia aurrera eramateko ezinbestekoa dugu gure zenuten-nikari kazetari esatari gehieri eta gonbidatu guztien laguntzak esker guzti hori. Eta baita zuei ere entzule maiteok, zuek gabe ikasle gabeko ikastola bat bezalakoa izan dut ginezake eta Euskaraz zazi eta euskaraz ikasi Erritik mundura bideak ireki Euskalanean geroa ereken hasi irratzailean zehar inguruko artisteak entzungo dut. Eta baita ipuin labur, korapiloak artisteak entzuteko aukera. Gainera gaur gonbidatu bi izango ditugu. Lionel Messi Barcelona futbol jokalari eta Eli Gozeneko aktore eta abeslaria. Eta bi abeste eskainiko dizuegu. Gure altxorra irabazi irabazi Ikastola, gora gure ikastola Kantatzen diogu ikastolari Beraz, az gaitezen lehenik eta behin albisteekin hasiko gara. Maiatzaren 2 Iraia Alberte ikastolako sarrera nagusetatik jauzi nuen. Osterakoan buruan kolpean nuen. Eta anbulantzia etorri zen. Nino. Ospitalean 20 puntu ipini zidaten. Ez nuen ezer apurtu eta gaur zueri irratsaioa egiteko prest nago. Maiatzaren 1 Fabriziok New Yorken arrano bat harrapatu zuen eta arranoari Iniesta izena jarri zion. Eta orain etxean zegoen maskota moduan du. Maiatzaren 1 tsunami bat otzitzen lekeitio. Eta lekeitio guztiak apurtu zen. Eta horretako animale guztiak ekarri zituen. Eta lekeitioko pertsona guztiak hauera joan ziren bizitzen.
joango gara. Bertan, gure kazetaria den Aizpea Perez de Abenazar, Bartzelona futbol taldeko jokalaria den Lionel Messiri elkarrizketa bat egiteko aukera izango du. Hona hemen elkarrizketa. Aurten irabazi ditu Liga eta Kopa kontuan hartuta, 32 kopa irabazi ditu. Tenis amateur momentukoan. Eusko Baloia irabazi dudan bakoitzean. Nola lortu duzuen. Asko zerruz eta batzute asko talente. Nola zure laguneko horrela. Futbola lagun asko egin zuten baina horreki horretzen izan dute baina Chocolatero, tolguero, titiritero, titiritero, chocolatito, tolguito, pitito, patito. Esponja, barriga y puré de mantequilla. Edozein maileko tortilla eta kuzleroak eta zigarroren batxetu eta soinekoa. Salgai, kirolari eropak, makinak eta kamiseta Txutxe gozu, zigorai txutxe gozu, nora da ezpearen txutxe gozu. Eta birakekin bat abiatzeko duran ditu bazen zuzeneko asko maite, abete azkeneko digute zuzenean.
eta bestien eurrien melodi bat entzuten da urrunien urbiltzen zara esanez Gabeik edeko du, gaberek sekretuek Eskerrak zuek zuenera tantzeko
Ezkerran janak ino kontutan. Ezkerrik asko ere gure dut. Median larrartean Baztereko kontuak alde batera utziko ditugu eta orain, gure udelariek egin labora kontzerteko denbora heldu zaigu. Egun batean Josbernuko zerbitzuen mutiko bat gorean jolasten hasi zen. Muten nagusi batzuk etorri zitzaizkion eta mutenek handienak izan ziren. Josber, hau ez da zure zelaia, hau gure zelaia da. Hau zaitez zure etxerak zerbitzak. Eta Josberek erantzun zuen. Ez nio zauzaren ez zela ibatua, zuzen dira guztua. Ja. Baina mutiko egandu irakostika bat eman zion ikurrian eta Josuetik urduko adierazita negaruz bazira.
Sí. Errepide batera, etxerakoan, euskalduna lehenengo kasetan da, eta esaten dioten nari, kontuz kotxearekin.
Ez egin tirorik oraindik. Erromatara datoz, eta nolakoak dira. Handiak, hilitzazi, noleiko ditu, baina txikitzatik ezagutzen bari. Nire ere bai, baina tamalez gure idazien denbora bukatzen, aurrietan arte, agur esan behar, errean egongo gara. Bai, baina gutxu baino lehen, zuei azken opari bat egitea gustatuko nintzailuke. Gure irratsaioari dagokion bezalako bukaera emateko laguntzeko abesti eskainiko dizuet. Nire esker entzule guztoi, nire atxean egota ezki zenak, gogonan.